Hemen korala da, Ugauko korala, 72an, hemen gaude Bianan kantatzen. Zurekin batera, abez batze edo koral horretan, zeuden bi emakume ditugu hemen, Anatere eta Karmele. Noiz hasi zineten gutxi gora bera, koruan aurre sortuta zegoen, ezta? Bai, korua azkenean sortu zuen koru txiki bat Ignacio Sagarduik. Horrekin hasi ginen neskak eta batez ere, eta egin genuen koral txiki bat, maiatzan kantatzeko Con Flores a Maria, bagizu denbora hartan, eta hola kantatzen genuen. Orduen, arekin oso interesante izan zen eta gustora gebiltzen gutxi ginen. Zer eratako kantuak kantatzen zen dituzten? Bueno, batez ere gizakoak edo? Denetarik. Mesatan kantatzen genuen, adibidez festatan eta hola duen misas de Perosi eta holakoak ere kantatzen genituen. Eta orduen, Don Jose Cruzekin genuen koral ja mistoa eta oso polita. Adibidez, gogoratzen naiz, kontzertu importante bat, Kennedy hil zutenean, gu kantatzen ari ginen herriko zineman, hon ez dago zinema. Cecilia eguna zen, eta handik atera enteratu ginen, hori 74an edolako zerbait zen uste dut. Orduen, zuen dibak edo minesten zenituzten kantariak zeintzu ziren? Maite eta nireak izin ziren Maria Callas eta Renata Tebaldi. Horiek, ez da, maitena gehien bat Maria Callas. Bai, nik irakurtzen dituen kronikak, eta Bilbora etorri zan, Callas etorri zan, eta kronika irakurri nuen eta ikusten denez ezen egon hain ondo. Hori gogoratzen naiz, kritikoak hola jarri zuen, da nekatu dizegola, ordu guk afizio asko genuen kantoari eta hitz egiten genuen, oin futbola bezala gu dibataz. Karmele, Maiteri orduan igarri zenioten edo antzematen zitzaion bazuela artista zena? Bai, gusto handiek zuen kantetako beti, eta gogo handiegaz eta beti hori, gero izan gitarragaz, geroago. Gero, hemengo korutik San Anton Orfeora joan zinen, ezta? Oso giro ona aurkitu omen zen. Bai, oso, eta niri asko gustatu zitzaidan, ze euskaraz kantatzen zuten ia kantu guztiak. Guk hemen erderaz kantatzen zen, eta ni joan nintzenean San Antonera, badena euskeraz, eta niretzako izan zen hori izugarrizko revulsiboa esaten den bezala. Dantza talde bat ere sortu zenuten, etorki izenekoa. Bai. Bi gazte ziren hemen, eta horiek etorri ziren gurekin talde batekin hitz egitea. Eta ze taldea hautatu zuten, abertzale familietako jentea. Eta genuen, ekarri ziguten erakasle bat, Edurne, Isusi, eta zen emakume bat espeziala. Oso abertzalea, ni berarekin joan nintzen, zera aberrieguna batean Gasteizera, eta ke horror, dana polizia zen, eta beldurtu ere egin ginen, baina bera zen oso gogorra, eta ni beraekin ez nuen beldurrik ere. Eta gero dantzataldean, azkenean dantzataldean nik uste dut abertzaletu ginen denak, eta asko da emakume horregaitik. Dantzataldearekin ere, iparraldean egon zineten, Biarritzen okerrezpanago, ez da? Bai, sekulako konzentrazioa, dantzari konzentrazioa egon zen, eta gure joan ginen, eta... Arrosandiega. Bai, izugarria, eta gauza batekin gelditu ginen emozionatuta, danak ikurriña ziren. Eta jope, guk ikurriña hemen ezken duen ikusten, debekatu. Argaztien ere ez? Bai, ez hori da. Eta orduan, Orduan ez genuen neukin pasaporterik ez, klaro. Orduen behar zuten bizauak edo egon ziren erosandiek. Egia da. Erosandiek egon Autobuseko ziren. norbaitek geratu behar zan mugan. Bai. Eta orduan, hor, Labegerin kantuak zirela eta, ni gogoratzen naiz, norbaitek eraman zuela. Ekarri zituela alde hontara diska horiek. Eta gero, zure etxean egon ginen entzuten. Diska horiek, bazenuen tokadisko txiki bak edo ez da gizer, eta hor, emozionatuta eta negarrez. Denak, ez da gizer, joan ginen entzutera. Kantua, dantza eta hori gutxi balitz, antzerkian ere ibili zinen, ez dakit beste biok, baina antzerki lan bat ere egin zenuten behintzat. Lehenago, asko lehenago. Hori lehenago, bai, hori nik nuen 14 urte, antzerki hori nuenean, Las Travesuras de Juana.
Bueno, eta esan beharrik ez dago Joana zu izango zinela, ez da? Bai, argi eta garbi, ni nintzela. Kuriosoa da, porque astapenean kostatu zitzaidan errolean sartzen, baina hori gertatu zait kantaldietan ere. Nik behar dut publikoa, publiko gabe ez dakit espresatzen. Eta ni goratzen naiz, ez negola oso konten nire nola ematen nuen. Eta gero, tokatu zitzaidan publikoakin egitea eta sekulako arrakasta. Hor espresatu nintzen, erabat. Erabat, eta gero Juana deitzen zidaten luzez. Luzez. Ugauko udaletxearen aurrean gaude, eta hemen egiten zenituzten zuen entzeguak, ez da? Behintzat koralaren entzeguak. Bai, hor, eskola hortan, hori zen nesken eskola, eta hori egiten nuen. Bai, ensaio bat. Eta ze eratako kantuak, bat emak gogoan daukazue? Bai, lehenengokoan ni pentsan dut itzin zala hori. Maritxu, Maritxu, oso zale zen oso. Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Goizean txokolatea, arratsaldean kaibipatzu. Amata esparentzat porrozala. Juju. Eta kanpoan egindako kantaldietatik baten batolan bereziki gogoratzen duzue? Bai, Gijonen zuk, ez da? Gugera Euskadiko gazte diberria, Euskal bakarra da gure aberria. Gugera Euskadiko gazte diberria, Euskadi bakarra da gure aberria. Oso kantua. Bestean nana bat izan zala. Haurtxoa, haurtxoa, izu egin lo, hemen hauzu, zu zaintzeko. Bai, oso polita, Eta negarrez, ni negarra egiten nuen, beti emozionatzen nintzen. Bai, oso polita zen, bai. Kantu horiek sekulako historien zuten, alde guztietan. Ze, klaro, debekatua zen, gauza horietan debekatua, eta biltzen ginen izkutuka kantu horiek entzuteko. Oso emozionantea. Bai.